Gabon, Anai Arreba Maiteok. Apokalipsia heldu da. Jainkoak zigortu zaitue. Zeuen jarrera lotxagabeak eraman zaitue honetara. Bai, sexua praktikatzen duzue, placer utxagatik. Droga kontsumitzen dituzue. Eleizara etzarie joaten. Ez dituzue zeuen pekatuak aitortzen. Jainkoak gorde gaitzala. Zigortuak izan zarie, zuok pekatariok. 5 bokaletatik 4 aztertzera. Bakarra, erabil dezakezue. Zeuen lizunkirietan ibiltzeko. Ikusi zer ekartzen duen, jainkoari sorbalda emoteak, ikusi. Jon, zu izan zara lehena jainkoaren maldizio honetan erortzen. Zer modu zaude? Ondo, oso ondo. Andrakan bizi zara, baina jaiotzez nongoa zara. Orozko, mokordo, Orozko. Edariak bizioak eraman zaitu honetara. Jotx? Jainkoak zigortu zaituela badakizu? Nork? Jainkoak! Patrajo, armazala, patrajo. Blasfemia! Txotxola, Bokal bakarra erabilita ere berdin jarraitzen duzue. Jainkoa eskuzabalegia izan da zeuekin. Hemen, beste pekatari badekogu. Emakumea, zu ere altzaude zigortua. Sama latxa. Zer egin duzu bada hau merezi izateko emakume pekataria? Akatz bakarrata, arrazakarra. Kakasarra da lan barbar, txatxara eta. Arrantzal andrakatar bakarra naz. Makurtu zaitez jainkoaren aurrean, emakumea. Gizartea galduta dago. Ez dago ordenik, ez dago ontasunik. Bekatuan bizi zarie. Damutu zaitezte, oraindik denbora dago. Bueno, batzuentzat behar bada ez. Zuk ere jaso alduzu zigorretatik zigorra, bokalak erabiltza ukatuan zaizu zuri ere? Ez. Hemen nire estek betetzen. Pen. Egizan? Txepet, bele, ez dut ezerrete. Hene. Zu ere bai zigortua izan zara, bekatari maltsurra. Tentel, hemen denek. Hemen denek egiten aldituzue horrelakoak? Mesedez. Begira ezazue, herri oso bat kondenatua, bokal bakar bat erabiltzera. Eta txarrena gazteria da. Sexua, drogak, alkola, etika faltak. Damutu zaitezte, baina jada, zuen erreguek ez dute ezertarako balio. Zu, gazte, deabroaren besoetan jauzi zara, ez aldizu lotxarik ematen? Txur? Ikusi ezazue grima txarra bere begietan, bizioa, sexua bekatua. Txur? Besterik ere ez daki esaten ala. Kuku. Txur? Txur! In nomine Patris Filii et Spiritus Sancti. Ikusi duzuen nora eramaten zaituen zeuen jarrerak. Eta hemendik aurrera, lizunkerietan eta gordinkerietan zabiltzaten guztiok zigortuak izango zarie. Bokal bakar bat erabiltzera. Betiko. Joan zaitezte bakean.
etxean azkenean. Zuk uste jendeak sinesten dituela botatzen dizkion guzur guzti horiek? Zalantza ala.